PRI alderdiak irabaziko ditu itxura guztien arabera Mexikoko hauteskundeak. PRI? Hori zela. Ba, Mexikon hauteskunde guztiak irabazten dituen alderdia. Ah, EAJ bezala. Bai, baina kasu honetan hauteskundetan iruzurra egin behar izan dute boterera iristeko. PSOE bezala. Ah, eta zer esan nahi du PRIk? Alderdi iraultzaile instituzionala. Ah, orduan bildu bezala. Eta bukatzeko gure buruari txalo egin behar diogu. Beranduegi saioak Ricardo Arregi sarietan epaimaiaren sari berezia jaso du. Batez ere, nik. Dena den saria bera baino unkigarriagoak izan ziren Jaurlaritzako kultura sailburu Blanka Urgelek eskaini dizkigu hitzak. Beranduegi telebistarako ez daukat zumetarik. Berrikuntza, ausardia, umorea direla haren osagaiak. Lotxagabe, itzeitea ere, ez pixkat pasa gara igual, eh? Zurgel teletabiekin konparatzen. Bai, behin deituko digute guapo eta... Tira, Blanka, gaizki esanak parkatu. Neri iruditzen zait, kritikoa izatea herri honek ezinbestekoa duen beste osagai bat dela. Eskerrik asko.